Barnetegira goaz, ai, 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 primeran pasatzera, na, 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 nai. Barnetegira goaz, ai, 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 primeran pasatzera, na, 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 nai. Aitari musu bat amari bestea, barnetegian pasa behar dut astea. Galdu izan naiz, norbere izizituen kultura lurra zua daura. Gizakion arteko lokura ere zala natura. Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera. Auzorik auzo, gaztainongo tapago, eskultura raro. Kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera. Auzorik auzo, gaztainongo tapago, eskultura raro. Kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Berriro galduta gabiltza, hau da umarka. Ezin da ulertu aurrean daukagun mapa. Euskaldun peto, baina argi galduen pare. Nahiago detibili, aldaren norabiderik gabe. Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera. Auzorik auzo, gaztainondo tapago, eskultura raro. Kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera. Auzorik auzo, gaztainondo tapago, eskultura raro. Kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la.
dezagun ulertuko nauzu. Ederra dela hemen esnatzea, ez dezagun ahaztu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bidai hontan galdu nahi alduzu. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la, la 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 la, la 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 la, Hautsi dira tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak, bat-bateko galerna, hasi da perreoa herriko taberna. Dantza gaua, dantza gaua, dantza gaua, euskal jaien egitaraua. Dantza gaua, dantza gaua, dantza gaua, euskal jaien egitaraua. Folklorearen hasia, arbasoan rabetan hasia, gauak orduan txikitan, perreoa blusaz jantzita. Gazteiza iritsi da, Bilbora iritsi da, Sakanada iritsi da, Durangora iritsi da. Gazteiza iritsi da, Bilbora iritsi da, Sakanada iritsi da, Durangora iritsi da. Dantza gaua, dantza gaua, dantza gaua, euskal jaien egitaraua. Dantza gaua, dantza gaua, dantza gaua, euskal jaien egitaraua. Aiatu da gaua itzali argik, asko zobeto gaude ilunpetan beida zena, ideun egia esan ezer berrik ez. Ez deu gelditu nahi ta muitzestan gerrik ez. Fuera tabudanak dantzatokitatik, negua ta udata gudanak probatzen bitatik. Folklore zariñarin ta fanda. Espera. Es en vez de diarrea. Es complicado. ¿Qué? Eso. Trebiñura iritsi da, Tuterara iritsi da, Tolosara iritsi da, Baionara iritsi da. Trebiñura iritsi da, Tuterara iritsi da, Tolosara iritsi da. Gainera, igo behar dugu, ez nekeak ez da bidetza.
arazo bat borrokan, utxiaren kontra korrikak dordoka, atera punxa litroka, emekiko azikatzen arroka. Ta zenbat gau egon garen zeru ardi galdetzen jakin gabe erantzuniko teten. Ta galdetzen hasi aurretik zergaitik jarraitu honekin, gogoratu eraiki duguna gure maitasunarekin. Ta muga hotxen gainetik urrengo dantza zurekin, ospatu dezagun maitia berriz gaudela elgarrekin. Denok batera segi dezagun gure bidea, euskaraz nahi ditugu orain gure azterketak. Elkar lanean arituz lortu dugu aldaketa, orain besta egiteko momentua iritsi da. Zuk ere egin dezakezu jatsa egia garatzeko, trago batetan dezakegu dena giroan sartzeko, hizkuntzar dezagun bihotzetik salbatzeko. Ta galdetzen hasi aurretik zergaitik jarraitu honekin, gogoratu eraiki duguna gure maitasunarekin. Ta muga hotxen gainetik urrengo dantza zurekin, ospatu dezagun maitia dena. Azken kanta izango politezala bat batean tentetu zaitazala. Ospatu dezagun maitia berriz gaudela elgarrekin. Oroitzen alzara txikita, nola geunden egun osoa jolasten, eskuak zikin baina arazo barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, zuretak poltsiko antolesten, lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer egin gabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer egin gabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Amak esan zidan moduan, ez galdu berreskuratu ezin duzuna, naiztakanak agertu buruan, nik beti izango dut ume bat barruan. Pintxo abesten eta orain goizeko pintxoak ez ditat errezak hau gainetik kentzen. Zenbat aldiz erori ginen, baina malmusu batek dena sendatzen zuen. 10 urtekin astronauta bat izan nahi, eta orain zeroa ikutu gabe izarrez inguratzen naiz. Bekira ze ondo gauden orain, batzutan egar bizian beste batzutan alai. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe, zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Ez dela bueltatzen. Oroitzen alzara txikita, nola geunden egun osoa jolasten, eskuak zikin baina arazo barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, txuletak poltsiko antolesten, lehenengo zigarroa erretzen.